Nik uste azken urteetan sensibilitate asko galdu degula argazkikiko, Instagramen eta sare sozialetan argazki pileko ez ditugu egunean zehar. Eta bai usteet badaudela argazkilari asko, beraien argazkiak planifikatu, ordu asko itxaron, hori, merito asko dakala argazki batek. Eta pixkat hori aldarrikatzeko eta hori planifikazio asko dagoela. Ni adibidez, hemen Euskal Herriko mendi askotan ibilia izan naiz, orduan pentsatzet, nire gustatuko litzadaken, kasu hondan igual ez dakit, Ernioko igual iparraldeko aurpegia edo imaginatzen dut, orduan juten naiz udaran, eta pixkat basten ez bueltak ematen ingurutekan. Aber nondikan atea dezakedan, nik buruan dakadan argazki hori, igual elurrakin edo ilun nabarrean edo egun sentian, eta horrazten ez gauza jun, eta probak egin, eta asko faiatu. Eta, gertu daude mendiak, errexaga da beste kondizio batzuk bilatzea edo beste aukera batzuk. Baina igual Pirinotako mendi tontor oso urrute dago, ordu asko daude, eta hori edia igual zaienak. Pirinotako hainbat leku batera ditut, nik buruan dituen kondizio horietan, eta Euskal Herri noa indikan, nortxena burrokan hainbat argazkirekin noa indikan, baina iritsiko dira.